Hurrengo igandeak 28rako antolatu dugu hemen Elosegi parkean gauza berezi bat, txorien anilak eta egingo dugu. Saretxo batzuk jartzen dira hainbat lekuetan eta goizean harrapatzen dira txoritxoak edo egiten dira ikuskatu, anila txiki bat jartzen zaie eta pisua hartu eta neurtu egiten dira, ezta. Hau dago dana, multzo batean sartuta, datorren ekainean 6etik aurrera egingo ditugu herri biodibertsitateari buruzko hainbat ekintza, egingo dugu gida bat, erakusketa bat eta txoriei argazkiak ateratzeko eta tailertxo bat egingo da. Zergaiti Elosegi basoan eta zergaitik erantztunketa. Erantztunak dira olakoak. Segun ze hegazti espezie dan, erantztuna txikiagoa edo handiagoa jartzen dan. Elosegi parkea, Jesus Elosegi Tolosarrak duela 70 urte bultzatu zuen Arantzadi Zientzia Elkartearen sorrera, eta 1959an lehenengo aldiz estatu osoan hasi zan erantztunketa hauek jartzen. Erantztunketa zientifikoa da, jakiteko hegaztien estrategiak nolakoa dira, nola mugitzen dira, nola da beraien emigrazioa, Eskandinaviatik Afrikaraino, eta horregaitik oso beharrezkoak dira horrelako eraztunak eta estatu osoan daukagun lagun sarea zeta urtero egiten dira 250.000 hegazti eraztunen bitartez nola baitere ikertu. Beraz, harrapatzen dan edozein hegaztiari, arrano bati, txantxangorri bati jartzen zaio. Olako bat, datu hori sartzen da datu base batean, eta datu base hori dago Europa osoan estandarizatuta eta kontrolpean. Hegaztitxo hori harrapatzen bada Doñanako Parke Nazional horretan, badakite nundi nora pasatu dan hegaztia. Beraz, nahi duguna da gure sustraietara bueltatu, eta hemen daukagun parke eder honetan, Elosegi parkea hain zuzen ere, hastea Gipuzkoako barnekaldean erantztunketaren prozesu sakon bat. Egingo dugu hori, igande hontan, maiatzako 28an, 9-tatik 11etara, eta etorriko dira Arantzadiko ornitologoak erakusteko eta familiekin egingo dugu hau. Esan behar dugu, hegaztiak harrapatzeko eta erantztunketa jartzeko oso prozedurak eta oso baimen berezia daude. Guk ematen ditugu baimen horiek estatu mailan eta gu gara matrikulazio hori erantztunketa hauek jartzeko behar da nolabait ere baimen ofiziala. Eta gu gara estatu mailan 2 erakunde daude, gu eta ministeritza. Eta gero ja hasiko gara kabikutxa batzuk jartzen. Ari gara kabikutxak hainbat espezientza jartzen eta hemengo arboletan jarriko ditugu 5 pasei eta horrekin hasiko gara lantzen.